Gabon jaun andreok, Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeen emaitzak ikusi eta xehetu ondoren hementxe gaituzue azterketak egiteko prest. Argi dagoena da Eusko Alderdi Jeltzaleak irabazi dituela hauteskunde horiek 27 eserleku lortuta eta horregatik gaur gauean gurekin Joseba Egibar dago, Euskadi Buru Batzarreko kidea, Gipuzkoa Buru Batzarreko presidentea eta Gipuzkoako zerrenda burua. Berarekin ere hainbat kontu aztertuko ditugu eta laguntzaile izango ditugu, ba Iturriotz eta Ierdi klasiko bat Eguzki Urteaga eta ekonomiaren ariei tiratzeko Joseba Barandiaran eta Adrian Zelaia. Aste artea da, azpimarra gehiago, asteragoaz. Gai aldatuko dugu momentu batean, amaitu egin behar deguta, Egibar jauna, Euskal Finantza Kontseilua bildu da gaur, akordiorik gabe amaitu dute, adibidez Bizkaiko aldun nagusia Asarre ikusi dut, esan da zortut erdiko bilera luzea izan dela, ez zuela ulertzen gertatutako ezer, nola baldoratu da zue bilera hori, hainbeste kritika eragin dizuen, eragin zuek kritikatu dezue Eusko Jaurlaritzak atzeratu izan da bilera. Guk esaten genuen, kanpaina horretikan ospatu behartzen bilera, ospatu zedila, beste instituzioek aurrikuspen bezala ze diru sarrerekin kontatuko duten jakin zezaten. Ez du egin beste bere diskursoa ingresoen beherapen batekin ezin zuelako eskondu. Zuk esaten bat imaztu, hemen ez da murrizketarik egongo eta kontua da, 7 milioi, 1000 milioi gutxiko daudela, garbi dago numaitik metu beharko dezula zure presupuestoa. Hori pasa da, gaur bileraren berri ez daki, bagit adierazpen nahiko fuerteak egin diela amaieran, baina nahi nuke hori adituek edo behintzat datuek eskura dituztenek manejatzea. Joseba Egibar, eskerrik asko eman dizkiguzun argibide guzti horiengatik, izango dugu aukera datozen hilabete eta urtetan berriz ere elkarrekin hitz egiteko, geratu gurekin, izan ere Joseba Barandiaran ekonomilariak gaur, Adrian Zelaia, Ekai Zenterreko lehendakariari uste dut puntua, ekonomiaren ariak tiratzeko puntua, hain zuzen ere Euskal Finantza Kontseiluaren aritik jarriko diozula, ez da? Bai, hori da pixkat galdera. Finantzen Euskal Kontseilu horren rola zein da, Adrian? Oso Finantzen Euskal Kontseiluaren rola oso lotuta dago gure zerga egiturarekin, egitura berezia dana, denodakigunez. Zergak aldundietan biltzen dira, lurralde historikoetan biltzen dira, baina banatu behar dire, zergaren parte bat geratzen da lurralde historikoetan, eta beste parte bat kupoaren bidez estatura bideratzen da, eta beste parte bat Eusko Jaurlaritzaren eskuetan utzi behar da, Eusko Jaurlaritzaren gastuak finanziatzeko. Orduan, zelan banatzen dira fondoiek araututa dago egipioz legetan, legez araututa dago, baina legetik numeroetara pasatzeko orduan, hainbeste gauza dagoz interpretazio behar dutenak. Eta interpretazio horiek bizkorrak izateko eta modu eraginkorrean prozesatzeko Euskal Finantzaren Kontseilua sortu zen, bertan Eusko Jaurlaritzaren ordezkaritza gehi hiru diputazio hiru aldundien ordezkaritza biltzen direnak. Eta batez ere hori da helburua. Oso, zibaski krisialdi garaian askoz garrantzi handiago hartzen duena, oso egoera aldakorrean bizi garelako. Gaur adibidez, Adrian, zifra batzuk ere aipatu dira bertan, agian Jaurlaritza berriaren aurrekontuak baldintzatu ditzaketen zifrak, ezta, eta Urkulluren eta bere taldearen maniobratzeko gaitasuna, ez dakit, baldintzatu dezaketenak, 11.000 eta ez dakitzen bat 1.000.000 aipatu dira, gero Bilbauk esan duena gaur egungo Jaurlaritzak ezin duela aipatu 2013ko presupuesta, en fin, hor asko, gauza asko gertatu dira, eta... Bueno, oso bilera berezia izan da. Berezia izan da, bai. Horregatik genuke zifra aipatu nahi, ez dakit delako agian zertan gertatuko denez. Kontestu politikon berezian gauzalako, hauteskundeak eginda, aurrekusten ere da, gobernoa aldaketa, bitartean ordezkaritza, behin-behineko ordezkaritza dago Euskal Finantzen Kontseilua, eta kontestu horretan erabaki batzuk prozesatu dira. Erabaki horien artean kutsu politika ezberdinak egon dira. Batzuetan, antza, zalantzak datoz, nolabait, igual da, hartu den, erabakiren bat, igual lagungarria izan daikelako,
ala ez, segun interpretazioen arabera, lagungarri izan aikelako urteko balantzea modu baten edo beste baten egiteko. Hori izango litzateke, Gipuzkoako aldundiarekin Eusko Jaurlaritzak lortutako akordioa. Eta zalantzetan jarri dan beste erabaki bat egonda lotuta aurreikuspenik. Hau da, datorren urtera begira dagozen aurreikuspenak egokiak diren ala ez. Eta hor Jaurlaritzak kokatu da leku baten eta hiru aldundiak bestean. Eta batez be Jaurlaritzak esaten zuelako ziurazki bildu ebere ustez bilduko diren zergak hori baino handiagoak izango dira. Bueno, labur esan da. Aurten garbi dago, espero baino diru gutxiago batu dela. Osiate, Josebak aipatu duena. Zenbat gutxiago egon daiteke ez da bai da, baina bueno, 700 milioi euroren inguruan baldin bagabiltz, 11.000 milioi inguruko aurrekontu batean hori da ia 110 gutxiago, za? Hori nik uste dut inork ez duela zalantzan jartzen, egon daiteke nabarduraren bat kopuruaren gainean. Eta gero, datorren urtera begira, jakinik aurtengo urtea nahiko latza izan dela, da 11.000 milioi batu baldin badituzu, urrengo urtean aurrikuspenetan atzeraldi bat nabarmentzen denean kontrara eta alde esango dugu ba Madrilek eragindako bezigoera bat izango dugula urte osoan zenbat igo daiteke diru bilketa, ez? Eta batez ere oraingo kontestu honetan aurrikuspen, bueno, konservatore xamar bat egin beharko da, ze diru sarrerak ez dira seguruak gastuak bai. Zein gastutara konprometitu zaitezke aurrekontua definitzeko garaian, ez? Eta azkenean honetsi den kopurua 11.800 milioikoa da. Aurtengo diru bilketa estimazio hori, baino 103 gehiago. Nik uste dut arrazoizko zenbakia dela, jardunean dauen Jaurlaritzak proposatzen zuena zen aurten batuko dena, baino 110 gehiago batzea. Ez, hola zenbaki borobilak esan da, iruditzen zait zaila, ez dut ezinezkoa denik esango, baina urte batetik bestera tamaina hortako diru bilketa. Bai, zenbaki horiek beti kontuz hartu behar dira, ze oso zaila da aurreikustea benetako zerga bilketa noraino llegatuko den, oso lotuta dagoelako ba, ekonomiaren bilakaerarekin. Eta industriaren bilakaerarekin, eta beraz, ez bakarrik gure kontestu ekonomikoarekin, da, Europa osoaren bilakaera ekonomikoarekin, eta barrez. Baina, bueno. Ez hola, nabardura bat, azpimarra bat. Nik uste beste kontua dela Jaurlaritzaren aurrekontua, ba, 10.500 milioiko izan da, indarrean dagoena. Eta urtean zehar zu badakizu urte amaiera ze ingresokin amaituko ezun gutxi gora bera. Orduan, horretik urrian 14ko bilera hori, edo 15 baino lehenagoko hori, da ja azkeneko estimazio egiteko, azkeneko ba, hiru hilabetekoa. Eta hor, gu daukon kezka da gobernuak ze defizit akumulatu dezaken etorkizunari begira. Zatikan, bueno, diru murrizketak egongo diela, oin garbia da. Eta jarduera ekonomikoa ez baldin bada suspertzen da indartzen, ba, etorkizunean ere ba, diru sarrera mugatuak izango dira. Hor dago pixka bat, nik uste, instituzio guztiek eskuarten daukaten o daukagun desafioa. Atentzio eman ditu gaur, Adrian, Joseba Egibar zure ere bai, 42 Nobel sarik Europari jarri dioten alerta esanaz ikerketan eta garapenean indar gehiago egiten ez baldin badute sekulakoa datorkiola Europari. Bai, claro, adierazpen horiek lotzen dira batez behi ikerkuntza zientifikoarekin. Ikerkuntza askotan esan da ikerkuntza gauza da ikerkuntza teknologikoa, beste gauza da ikerkuntza zientifikoa. Eta hor Europar Batasunean egin diren aleginak garrantzitsuak izan dire, baina ez horren beste kopuraren aldetik, baina bai dako eragin indirekto oso importante bat estatuetan. Bueno, hor jarraitu diren politika krisialdi garaian oso diferenteak izan dira estatu batzuetan eta besteetan. Krisialdiaren ondoriozko reakzioetan batzuk gastuen murrizketan jaitsi da, ikerkuntzarekin lotutako aurrekontu guztiak. Beste batzuk mantendu eta beste batzuk igon. Hiru jarrerak ikusi dire. Eta hor, nik uste dut, bueno, oso, igual beste momentu baten komentatuko dugu, baina hausnarketa hori herri honetan, egitean momentu honetan, oso garrantzi handikoa izan da. Baldin bada izazu labur besterik ez baldin bada, emaigu zu titular bat. Momentu honetan eta herri honetan egitea garrantzitsua baldin bada, uste dut momentu ezin hobea dela hausnarketarako hau eta? Bueno, izan behar da, ze, a ber, guk esaten dugu, behin eta berriz, alderri baten eta besten politikoak mugituko dira epe motzeko estrategietan.
krisialdi garaian, eh? Batez be, eta hori ulergarria da, zego, politikoentzat importantena da mai gainean dutena, eta mai gainean dutena dira sarrera zergak eta gastu publikoa. Baina bost urte pasa dire, krisialdian, eta bost urte horiek zer esango da be, ja, epe luzean ja bagagoz. Ez da epe motxeko, epe ertaineko, epe luzeko erabakiak hartzea ala ez hartzea, epe luzea pasatu da. Eta ez dira hartu gure ekonomia, gure egitura produktiboa indartzeko hartu behar ziren neurriak. Zai, gure egoera ez dauko inolako harremanik Espainiaren egoerarekin, ez gagoz gain sorpetuta, ez gagoz, ez daukogu egitura finanzierorekin, eurek daukien arazoak, baina daukogu egitura produktibo nolabait zabala, baina ahula. Ahula, bat ez be, teknologia maila oso bajua dalako. Ertaina edo bajua dalako. Eta hori da gure helbururik funtsezkoena epertainera hori izan behar da. Asko eztabaidatu da, eta adierazpen batzuk entzun nituen, esan ez krisialditik ez garaterako ikerkuntzarekin. Zergatik hori oso epe luzeko kontua dela, baina behin eta horrez esan behar da epe luzean ja baga gozala. Eta bost urte galdu ditugu gure ustez horretan egin behar ziren aleginak ez egiteagatik. Are gehiago, 2009an ikerkuntzaren kompetentziaren traspasoa gertatzen da. Momentu horretan zer egiten da. Bueno, kompetentzia horrekin lotutako finanziazioa etorri zitzaigun, eta esan barik, hartu barik, aukera bat bezala presupuesto hori indartzeko, esan, bueno, gu diru hori ja gastatzen adekin, jenbeste partidetan, diru hori banandu. Aukera estrategiko ikaragarria zan saltu hori emonalizateko. Ez egun batetik bestera, baina bintzat, reserva bat egiten, nolabait urte batzutan, nolabait alegin hori egiteko. Ze, konsienti izan behar gara, bain eta berriz esaten dugu, Espainia baina hobe gaozala, ez dakit industria maian, langabezien, ez dakit zer, baina gure guk konparatu behar gara beste batzukin, eta beste batzukin konparatu ezkero, hau da, Europako herrialde industrializatuekin, konparatu ezkero oso txarto gagoz maila teknologikoan, hori da gure erronkari funtsezkoan. Batzatuz? Bai, barnator, eta gaina datuak datu, adibidez Eusko Jaurlaritzak transferentzia lortu ondoren, guk negoziatutako transferentzia izan zen, da Apache López lehendakari egonda, eta Bernabeunda, Industri Zailburuak eta Isabel Celak eukidute behaien arten liskarra zenek kudeatuko zituen 65 milioi, adibidez, eta lehendakariak esan zuen, bueno, hau neonek kudeatuko dut, lehendakaritzatikan, eta 65 milioi horietatikan 900.000 euro bakarrik gastatu dira. Bazegoen dirua, bazegoen horretarako bazegoen, eta egia da, zatik industriagoa momentu honetan esatzen zaila, eutxi mila jozue, resistir, esatzen zaila, baino, eutxi eta inbertitu behar du. Eta inbertitu behar du teknologian, ikerketan eta innovazioetan. Hortzatik bestela, krisia pasako da ez da, edo krisia jango ditu enpresa horiek, eta etorkizunari begira, ez du, lehiatzeko bentaja hori izango. Eta nik uste hori garbi da, hola. Eta eguneko gure barne produktu gordinaren, eguneko irura iristea jartzen dugu helburu, bezala, baina urrutik gaude, guk momentu honetan programan jarri duguna da, iru horretara iristea, 2014 urtean.